San Pablo apostoluak Korintotaren senideok irriten zuen doai dugunean, eta horretik beste identitateako bat abiatzeko duzuen. Nik gizakien eta ireko entzun eta dutzeko balore, maitasunik ez badut, tupik sobrunari eta ezkia dinikari beste ez naiz. Ibertzeko doaia izan eta ezkutuki eta jakikaren guztiak jakiten eta mendiaren aldatzeko gaineko sinisten osoa egurita maitasunik ez badut ez naiz ezer. Eta duran guztiak eratuzen artean banak eta nire gorputza erretzen duen emandan maitasunik ez badut guzti hori ez dut ezertarako. Maitasuna erabankorra da, bihotz maitasuna ez dute gaitzik, ez hauti usterik, maitasuna ez da arroa, ez da eragarria, ez da bereduria, ez aserrekorra, ez du karakteako gogoratzen, ez da bide gabekin posten egirekin baizik, dena barkatzen du, dena sinisten, dena itxaroten, dena ongi eramaten, maitasuna ez da sekula izantzen, jaunak esanak.
zuen familia, dirua, ere daude, denak txitxo, etorri zerate gazteek, oso eta hori oso dut erara horretik, horretiko gozatu horrezkako. Beste ere, sinistu bezala, jangoiko horretiko horrezkako. Oso gozat, horretela, gozatu sinistu gozako, zuek, alda ere horrean, ondena barrotan dute, ez dut zinen bezala, jangoiko horrean zuen baliazko emanez, eta horretik, bere laguntzen eskatuz, orain, bere horrean, berriz ere, usatu zuen familia horrekin, eskerrak emateko, eta eskatzeko aurrean, bere eskertzeko zuek sasoikoak zerate, akaso hori eta babustu dute, zera, biak zerate, hori guztiak zen beste hori eta babustu dute, hori eskertzeko, eta eskerrak horrekin. Bi gauz, esaten dituzte, batez ere maitasunaren inguruan. Ezkontzak batez ere maitasunako arazten baina ebangelioa eta irakurtzen ditugunean, Jesusek erakutsi digu gure erlijioan. Gauzarik printzipalena, nagusiena maitasuna. Bere agindurik nagusiena horiek, elkar maita ezaguna. Berak maite izaten du bezala. Eta iruditu errexakela, baina ez da errexakela, kakatatzea da baina ez da errexakela. Eta jainoaren laguntza gaitu, baina horiexena gure erlijioaren printzipalean. Eta segarren bazten arteko maitasuna horren adierazgarria hurbilekako batean. Horregatik, gauza espiritualaren zuen arteko maitasuna. Eta mesera horian egiten dira teori, baita espiritualki ere. Eta maitasunaren inguruan, San Pablo Korintotarrei idatzitako buruaren pasatutxo bat, eta baita Romakoa beharko izan, San Pablo deskribatzen ditu, Romakoa beharko izan, beretako maitasuna. Kasotan izan beratik ezberdinak eta San Pablo batez ere gogoratzen dizitu bi gauzarik aipatuko dituzte. Lehenengoa da maitasuna ez dela egoista, ez da izatea egoista da, beste pertsonak erabiltzea ni ongi egoteko, baizik eta maitasuna eskutza bat da. Bestearengan pentsatzen du maitasuna, bestea ongi egotea bilatzen du maitasuna. Eta hori konpartitua denean, bi aldetatik aldarrikatzen denean, horrek sortzen
Eta egingo ditugu orain gure eskanak. Aurrena eskatuko dugu Aitor eta Klodinen jainkoak eman dezakela osasuna, indarra, maitasuna, fedea. Juan José eta Silvina, Roman, Julito
Zuentzako batasuna maitasunaren uztarri gozoaz eta bakearen lokarri eten ezinaz josi bai dituzu. Horrela, kristau familietan sortuko diren hauen bidez, zure seme alaben taldea ulandari. Guganako duzun arduraz jauna eta zure graziaz, bi gauza hauek lortzen dituzu era miresgarrian. Hauren jaiotzaz mundua bertzea, eta hori jaiotza berriaz elizan berastea Jesu Kristo gure jaunen bitartez. Honen bitartez, zainero eta santu guztiekin, beti eta beti abesten dizugu horatzen. Era berean afalogoan karizaturik, Danizen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok ondatik, hau ere odolaren karizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau ere odolari. Egizu hartu zuten
graziak iraun dezala hauengan elkarrenganako maitasunean eta bakean bizitza osoan. Era berean izan gogoan jaunak izteko itxaropen ematean sebideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegien egiten. Bereziki, Juan eta Inasi, Juan Jose eta Silvina, Roman, Julito eta Rami. Jesucristo gure jauna, zuk esan aba apostoluek bakea uzten dizuet, nire bakea ematen, begira zure erizaren sinismenari eta ez gure pedatuei, eta zure gogoan bezala, eman jozu erizaren bakea, eman matasun, errege bizirak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman jozu bakea.
zaildu ezazu, gloriak aiton gurean eskubide hauek, bizi daitezela, bizi santuan, biak urtez eta ekintza honez beterik zeruko maila ditu arte. Jesu Kristo gure jaure bitartez egun bikaina pasa dezazela, guztiok, famili, alaitasunean eta urte askoan esegi dezazuela elkargaitatuz eta alaitasun eta bideoetan sortuz. Jaure zuekin